Haurdunaldi erditze eta erditze ondokoa. Edoskitzeari buruzko bideo hauetan, zure haurtxoari bularra behar bezala eman alizateko zenbait aholku eman nahi dizkizugu. Edoskitzea, lotura naturala. Zure haurraren bizitzako lehen orduetan zurekin egongo da azalarekin kontaktuan. Hori baita haren habitat naturala. Han alerta egoera lasaian egongo da. Ezeren edo inoren interferentziarik ez badago, haurrak gai izango da errestatzeko, bilatzeko, zurrupatzeko eta bularreraino iristeko. Han bularra aukituko du, zurrupatuko du, bere eskutxoak zurrupatuko ditu, kolunkatuko da eta bularrari lotuko zaio. Lehen hartunea izango du hori. Hori da hazkuntza biologikoaren jarrera. Eta edoskitzaroan edozeinunetan erabil dezakegu. Bide hau lagungarria izatea espero dugu. Gogoratu, beti izango gaituzula laguntzeko prest osakidetza eta profesionalok. Eskerrik asko.